Azken ekimen erritxar eta partartzaile bat da. 2015ko udal eta foru hauteskundetako herri programa osatzeko ekimena. Arloz arlo, puntuz puntu osatuko dugu herri programia. Herri programia osatzeko orduan prozesu bera izango da garrantzitsu. Herri programa zabal eta jasi izango da. Ondaru eta guztik daka uleku eta zer esana herri programa honetan. Banaka zein multzoka, erritxar, talde eta eragilekin osatuko dugu herri programia. Atanon hartin erabakitzako lehentasunak erungo dauz aurrean. Horretako jaso da ari gara ekimena. Eredu desberdin bat posible dela erabiltze du azken laburtitan. Guk demokrazia parte hartzaileen sinisten dugu. Udal ordezkari eta erritxarren arteko elkarlanin. Azken laburtitan erritxarrakin indu biharra eta aurrerantzen be holan izango da. Hurrengo hauteskundik EH Bildun proiektu sendotzea datoz. Hasitzako bihar eta proiektuai jarraipena ematea datoz. Hauteskundia ibilbide lehen oinarriak ipintzeko lehenengo batzarra datorren domekan abenduak 14 atzaldeko 5etan izango da. Parte hartzeko bide desberdinak egongo dira. Abendutik urtarrilera bitarte. Inkesta arrokako mintegi batzar zabalak ondarrutar guztiz azego biratute. Danok dakar zerrazana. Ondarrun ari gara, ondarru eraikitzen ari gara.